ni txiki-txikitatik. Osea, ja eskolan hasteako, ja arditarten, arditarten neon, haike ibiltze zan ardikin, gero euki ditu bai ardik eta bai behiek. Gehienen, ni neu hasi arte izan da ardik eta behiek. Eta gero haike mendia jute zen ardikin, eta gu hemen gelditzen ginen etxen, ama eta amakin, da behiek bat egin dutzen. Eta gero hortik aurrea, beti egon die, gure etxen beti egon die ardik. Eta ardik, eta baserriko martxea, igual, ez hartzaile soilik ez dira izan, oain gehiago espezializatuta gaude ardiakin, baina orduan, izate zen, danet soro lanak eta danak egin barri izate ziren, eta garie eta hartoa, eta hori danak ezautu ditunik, nola egiten ziren hemen baserri. Eta nola jasotzen ziren, eta hori dana. Eta gero, baita ibili nintzen, gure aike eta ama arten gu laneako egin ginenen, eskolako zeak bukau eta hori danak egin ginutzenen, seikun etorri ziten, tailer batetik lanea jungo nintzen, hemen bertakoa, eta hola hasi nintzen, tailerren, diru pixkat ateratzeko, nire gastutako eta zehatako. Gainea, baserrin lan aiteko, arten aike eta ama oso sasoikok zeren, eta gu batea izan alginen, beste leku batzutan lanea, eta lagungarri bat, ez? Eta, hortan hasi nintzen, eta gero etorri zen baserri eskola zabalegi zeon orduan, eta, nahi nituen bi kursua baita, eta gero pixkaten zeitu non tailerren, baina ia jarri nintzen baserrin. Ia gurasoi launtzen, eta gero, ia ezkondu eta zehain ginenen, baserria ezkondu nintzen, eta ia erosi gendun geuk hartaldea. Eta orduan hasi nintzen ia, neure kabuz hartzantzan eta haztagintzan. Eta gero, hemen lehen zeren ikulu, oso txiki gelditu zitzaion, eta gero, ikulu handigoa ingendun, eta horra itxu naiz, nire alabaka eta zuhile hartu duen arte. Dudaik ez, aldaketea ikaragarria onda. Zati lehen hau, hartzai baten esan dezuna industrializazioa, horrek baserri horrek eman zion egurre, baina danok dakion bezala, esan dizut, nahi etxea etorri zuten lanea juteko. Eta hemen danai, baina nik esaten hon, ni oain lanen jungo naiz, baina hemen seituko dut, ez? Baina beste jende asko, lanea irten do, eta baserrie abandonatzea, lehenago abandonau, ez ateatzea baserritik bere bizimodua, hori erabaki hori artekin, ia aldatzen da. Ia aldatzen da ingurue eta jateko moduk edo baita jakik ere, ia horrek juten da dana aldatzen hori. Eta gero, ardi lekuke bai, lehen hau esaten zuen bezala, hartzaien bizitza zen, ardi goizen hartu eta hartzai jutea. Makila hartu eta txakurre horokesea, zeren terrenok eta horiek kaso inbertzien duen. Beste ez juteko eta etzan eta itxita dauko eta guain eiken duen bezala. Horrek erreztea eman du, baina lehen hau zen, egon behartzen duen ardin ingurun beti. Eta hori asko erreztu du, beste lan batzuk egiteko, beste egualdi txarra daunen ez tezu egon beharran, hotzakin da, eurikin da, txinkorrakin da, oso gorra zen hori hartzantza hori. Eta hori asko aldatu da. Beste erabatea, bai barrun, bai jana emateko
era dana dago aldatuta. Baita zelaiek danak esikin itxita dare, oain, ez, parzelak, ez, aldatzeko, aldaketak egiteko eta dire, aldatzen juteko, eta hori danak aldaketak die. Baserritarra beti eman zaiu oso itxi gehala, eta ez, Republika Independiente. Baina gu beti izan eukide, gure etxeko bintzen beti egon die atek zabalik, danantzako eta ez da iruditzen, esango izu bai diferente gehala, oain baserritarrak eta kaletarra diferente gehala. Naiz eta ematen do ez, baino bai. Zati baserrie ez da aldatzeik, zentzu batzutan. Ez da aldatzeik, zentzu batzutan, zati dana bizie daukezulako. Animalik, landarak, osea, dana bizie da. Eta bizie dan gauzei, egin behar diozu kaso, bakoitze bere leku neoten, ez da tornilleri bat bezala, botatzen duzu baztarrea eta neoten dio, kaja baten sartzen duzu eta neoten dio. Eta hori ez do inok aldatuko. Eta beti izango geha ezberdinek. Baserriko umeke, nahiz eta ia kaletartzen jun, ezberdinek die. Bai eriotza ulertzeko, jaiotza, eriotza, danak leku baten dara hemen. Ez? Juntza izikulua eta arkuma bat jaiotzen ikusten duzu, baina beste bat aldamenen akatzen ikusten duzu. Eta hori, da, ez, bizimodun, zea, eta hori ere ez da aldatuko. Orduan, nik esaten dut kaleko jendea, oain ez Santaedak pasatu berriti, Esatena lurre esnatu behar dugu, lurre esnatzen da. Lurrez, jendea esnatu behar dugu. Jendea esnatu behar dugu. Zatik, oso axaletik ikusten da kaleko jende, bai nahi do, baina nahi hortan gauza asko egin behar ditu kaletarrake. Eta hori oso zaila da guen aldatzea. Ez da baserri bakarrik aldau, kaleare kriston velozidaden dijo, eta orduan, nik hola ikusten ditut aldaketak eta izak. Emakumean zen, protagonismoi bat erez, emakumek, baserri. Baina lana, dana. Emakumeak, baserri baten, emakuma bat ez balima dau, zeitun etorrikoa bera. Hola, Gizon bat alargun gelditzen balima da, asko ze, badare gizonak oso ondo manejatzen dienak eta oso ondo baino. Eta ez da ideak eta hori dana hartzekore, emakumek asko zere zea gehiago dauke, impulso gehiago, esango. Osea, zirt-zart, gizonezkoa bai, eta hasten da, zeak Donostitik bueltan gauza bat, ez? Zea haiteko. Eta protagonismoik, oain arte, emakumeik oain ez asko, Oain lehen esan deuna axaleti bai, emakume zea inbar da, eta eskerrak zuei, eta eskerrak zuei, baina oain emakumea dau hor. Eske, hori aldatzen ez da erreza. Ikusi dugu asko, nik bili naiz taldetan da, bai sindikaton, bai hartzai elkartetako zean, eta ez da erresa, zati emakumeek doble lan dauzke. Etxekok danak. Eta kanpokok erdi bana o erdi baino pixka gehixio. Eta gero, erabakik eta hartzen dien lekutan eoteko beti gizonezkoa da. Gure beti prontzo egoten da. Eozin lekuta juteko. Baina emakumeek, umek diela, edadetu diela. Eta hori dana, eta baserri aurrea eta atzeko aiatzez balima zaio, beste leku batea, o tabernan batea, o ordu batzuk sartzea. Baita hori ere.
oain txetakit hainbeste dan, baina nire laneko urtetan, gure taldeko emakume asko, zorrak patzeko, junbar izatezon, aste bukaeratan da, pixka bat launtzeko, beste diru sarrera bat ekartzea. Baina hori ez da sekula oso zea da. Zaile da, baina gizonezkoak txipea aldatzea ez bali madue, ez dago aldaketaik. Ez dago aldaketaik, zati, sinistu egin behar duen, hemen gu bizigea, eta nire Andrea ez baleo, nire alaba ez baleo, ze izango litzeke hau. Ez? Eta zeatan berdin, beste lekutan, erdie eta erdie, ez da gutxigokin nahikoa da, baina ez, berdintasuneko zean, baina hori nola dago. Badau lege bat, badau estatuto bat, badau, baina emakumeak ez dira hainbeste azaltzen. Elkartea sortu genuen, sindikatua ia bazeon, esan dizun bezala, eta sindikatu hortan genen emakume batzuk. Eta, ikusten gendun, sindikatu horrek ikusi da ziziun, ze movimentu zion baserritan. Orduan, ikusi gendun, danak problema berdinek genduzkela. Seguridad sozialik ez zeukien, emakumak. Eta esan deuna, ateratze ziren, azoka, edo enkarguketia, o bestela, han gelditze ziren. Orduan, esan genuen, hau zeozer movimentu bat eman barra da honi, zati langile batzuk die, eta langile osoa izateko, hasteko seguridade sozialean egon behar dezu. Ez? Eta horrek eraginda, sortu zen elkarte hori. Biok izan geha, ni oso gustora egin dut, hartzantza, eta ikusten dut, nire ibilbidea nahiko kuriosoa ona izan dela, ez? Aurrera penak eta beti egon naiz prest erozer prueba aiteko, erozer ikerketa aiteko, beti zabalik egon naiz, gure teknikoi eta gure zei, beti, bai hobekuntzarako, latxa ardian hobekuntzarako, eta bai erozer ikerketa edo egin behar izan duenen hor egon da nire hartaldea, hasieratik, eta nik uste dut hartzantzai ematea badala hori. Lehenengo sustoa galanta. Zatik, etorri ziren, aukeratu nituela bazean, eta ni horre onbarrola baita bai, eta liburu bat eiteko, pentsatu zuela gastronomia aldetik eta gazta zea, eta nire ez gazta gintzan bakarrik baita hartzantzan referente bat izan itzela, eta nik esaten hau, uztiz esaten nahi die. Eta, gero gaina erdenaz egin behar nola, esan hori. Pentsatukoet, eta, esan hori, erakusteko balima bata o bestea, eskertuta azken baten. Zatik, kanporatzea gure bizimodue eta gure ekintzak eta gure zeak, beti datorre ondo, eta baiezkoa emanon, eta atera da, eta liburu edarra da. Eta eskertuta egi esan. Emakumea gustatuko litzaiake, eotea, bere aidan lana, eiken aidan lana, eta lan hori eiteko daren bidek, ondo
jakitea, osea, informatuta egotea ondo gauza guztikin, zati, desinformazio handi bat dago, eta bide horik ondo eamateko eta ondo zehaiteko, eukitzea tresna batzuk behar dien bezalako hori eaman ahal izateko. Hori eskatuko nuke alde hortatik. Eta hartzantzan oain kristolana egiten nahi die emakumak, hartzantzan gaztagintzan sartzen da hor baita. Eta ez dago ikusi besteik, gure Iriazabal jatorrizko zea, ze mailatan daun. Eta hori dana da emakuman bitartez. Naiz ez da azaltzen hola leku askotan, baina hori bai dala emakumak atera duen zea bat. Hola ateratzea eta zehaitea. Eta hori jarraitzea, hola, hobekuntzak bai, eta baino zainduz baita, nundi gatortzen, zer gean, eta alde hortatik.